Kaixo lagunak, aste honetan lehen hezkuntzako laugarren mailako ikasleak izango gara. Euskarako blogan parte hartuko duguna. Bertan gizarte zientzietan egiten ari garena zuekin partekatuko dugu. Bigarren hiruhilabete honetan. Gizarte zientzietako gai berria, Euskal Herriko eta Espainiako mapak ikasten ari gara. Horretarako mapa marraztu eta betarako izenekin lantzerako bat egin dugu. Lehenengo komunitate bakoitza kolore ezberdin bategaz margoztu ditugu. Eta gero, haun izena moztu plastifikatu eta belkroa ez itxatzi ditugu. Hona gure etxetan ere jolastu eta probintzien izenak ikasi ditugu. Hona hemen nola jolastu ditugu? Sobre baten izena gordeta ukiko ditu. Hortik atera eta dakon lekuan jarri beharko dugu. Unai, nirekin jolastu nahi zara? Bai, joaze jolastera. Non dago Bizkaia? Hemen. Eta Lapurdi? Hemen. Eta Zuberoa, Araba eta Nafarroa? Hemen. Hemen eta hemen. Listo, bukatu du. Ongi da, orain bestera batera jolastuko dugu. Izen guztiak sobretik aterako dugu. Danak bere lekuan, ian orden azkarrena ikusiko dugu. Ongi da. Ala prest! 1, 2 eta 3. Listo, bukatu. Ni irabazi dut. Astelehenean behin bukatu dugu Euskal Herriko mapa, orain Espainiakoa bukatzen ari gara, baitu. Behin bukatzeko dugunean elkarrekin jolastuko gara. Eta era berean azterketarako ikasi eta ere pasatuko dugu. Mapa hau zailakoa da, izen gehiago dut, baina eltzazabik dakizu ezta? Bai, guazen frogatzera. Zein da hau? Andaluzia. Eta hau? Gaztela Mantxa. Eta hau? Hori ez dago Espainian, hori Frantzia da. Oso ondo. Bueno lagunok, animatzen zaituzteko zuei gure idea jarraitzera eta mapak hauek egitera. Espero dugu gustatu izana. Agur bero bat lagunok. Agur!